Goseak gaude denok. Azeriren urdailean munstru bat bizirela dirudi. Aze horroak! Gainera, jandako fruituekin ez dugu nahikoa? Ba, guazen izatzera lagunok. Eta zer izatuko dugu, mamuta! Mamuta berrogei,7 bipierre zaldi bezalakoa da. Ez dugu hainbeste haragi behar. Ba, oreina izatu dezakegu. Horrela bere adarrekin, nire txanoarentzat esekitoki bat egiteko. Mesedez, Satar, hori beste nonbaiten utz dezakezu. Bisontea orduan? Bisontea? Ados, hartara jakingo dugu bisonte mastoronterik eratzen denela ez. Guazen izatzera. Benetan, bisontea izatuko dugu? Bisontea! Bai, bisonte mastodontea erabaki dugu, bai. Gainera, ongi pentsatuta, bisonte mastodonteak txitsi asko dauka. Txitsi, haragia esateko adina daukazu. Txikiek haragiari txitsi, txikiek urari mama, txikiek txokolateari kokolo. Bai, bai, iztegi fina, E-O-U-A-I. Txikiek erretzeari xixi, xixi, txikiek musuari pa, txikiek gaur txikiei ni, Bai, bai, iztegi fina, E-O-U-A-I. Txikiek kaleari, a, txikiek minari,